Minutu geratzen dira, partida oso garrantzitsua badakizue, berdinduta daudela 60 punturekin sailkapenean Alaves eta Eibar. Oraindik bi talde hauek lehen postuarekin amets egiten dute, gaurko irabazleak aukerak izango ditu, baina kontuz atzera ere begiratu behar da, atzetik beste 3 talde indartsu datozelako. Ez dago aldaketarik, partida hasieran izan ditugun 22 jokalariak berriz ere berdegunean, Joseba? Alaxe da bai, 22 jokalariak berdegunean, bazirudien Alavesek egintze zakela baten bat, eta Manis Mandiolaren taldean ondo dagoena zertako aldatu. Hori egia da. Alaxe da. Arritu naiz Alavesek aldaketarik ez egitea, Eska bat, nahi izango du lehenengo minutuak lehenengo zatiko jokalari horiekin jokatu, posibilidade puntua badagoen, o aukerari badagoen, txispa gehiagokin, eta jendea pixka gora egin da, grina gehiagokin ateratzen den, o azarrea dagoelako, barkatu, edo beraiek lehenengo zatian ez diralako egon da horreke pixka bat minduta asaltze horrek zerbait gehiago ematen dion, baina nahi iruditzen zait aldaketat berri hor behar dituela taldeak. Ez zait iruditzen taldea ondo dagoenik, ez zait iruditzen gaina jokalariak batez ere nahi Meskita iruditzen zaite oso justu dagoela, eta hor arazo handiak izango dituen. Ez arazoak ez ditu izan joko aldetik hortik asko sartu diralako, baizik eta baloi irteerak apoioak oso txarra dira, ez dut uste partiduan dagoenik eta oso urruturi dago. Baloi Luzia, Ibon Gutierrezek, Steiritxik Casares, goko sakea, aterako du Eibarrek. Xavier, beste datu bat ere bai aipatzeko, askandugu gaurkoan jendetzan dana gerturatu dela, 8.000 pertsona inguru etorri dira, 7.946 eta 46 zehatz esateko. Itxura oso polita du Mendizorrotzak, eguraldiare ederra. Espero genuena baino epelagoa. Bai. Hor goian, menez. Fresko? Fresko, haizea belarri etara eta earki sartzen da. Beste leku batzutan guri tokatzen zaigu. Bai. Galen adibidez, hangoian atzeko batea zabalik uste dute eta Alaves falta eta txartela Txiki Lonbrañari. Lehenengo zatian Alavesek txartel bat ikusi du, Casaresi atera dio Carlos López epaileak, orain Txiki Lonbrañari eta falta arriskutsua. Oscar Ricok hartu du, baloia berehala jarri du bere lekuan. Ezker osona du, Morcillok ere bai, hor da Morcillo berarekin zerbait adostu nahian. Ricori utzi dio, jaurtik eta Rico ez, Salcedo da, Salcedo. Ricore ezkerra da, baina Salcedo da falta hau hartitzen dituena. Lau jokalari esian, Ibon Gutierrez eta Salcedo, hor da Salcedo, jaurtik eta zuzena esira, Alex Garziaren buruan jodu baloi horrek, eta azkenean baloia Eibarrentzat. Kolpea eraman du, baina gustora Alex Garzia. Ezia hortarak ipintzen da, bere lana betetzeko. Ezia ez da ipintzen hor geldik eta askotan gertatzen dana, baloia dator, eta jokalari asko egiten dute gainera falta, lehenengo falta hor balima da, esira bota. Bat-ematek egiten du eziti beti. Golpea jasotzea baino nahi izaten du baloia pasatu dezala, eta hor pixka bat arazoa datortzen da, ezia hortarak ipintzen da, ezia bere lana bete behar du, eta oin bete duen bezala. Montero. Oscar Martínez ikutu du buruz. Añibarrok Xabir Uretari utzi dio, gartu zen Casares. Eta zertxore aldatu, Ondik eta makalago gainera. Alavesen biharrengo zatiko sarrera hau zezen txarra bezalako izan da. Eta iruditzen zait... Nola izaten da? Zezen txarra, nola... Zezena... Zu azpitxarra izan da. Burua atera eta bestera begiratzen hasten danean, malo. Eta aldaketa egingo du Miguel Ángel Tomek. Hito jada presta berdeguneratzeko. Alex Garziaren erdirak eta ona, Morcillo lehenago iritsi da, Bazpare kanpora botadu, kornerra Eibarrentzat. Lehenengo gola horrela iritsi da, Alex Garziak ateratako korner batean. Altunak sartu du, burukada eder batekin, utxe eta batekoa, orain Lanzarotek aterako du.
ezkerrez, eskuin hegaletik, beraz, barrura baloia isten joango da, hori izango da bere asmoa behintzat. Hor da Lanzarote prest. Atera du kornerra, lehen zutoinean Lago Junior ez da iritsi. Erremate Alex Garziak ezkerrez, baloi ona geratu zaio, penalti eskatzen ari da. Ibon Gutierrez baloi hori besoarekin moztu ote duen edo epaileak kornerra adierazi du, orain ezkerraldetik. Oso gaizki barkatu, oso gaizki jokatuta da. Ja, ba, horrek osten dugun. Edo Casas da, Casas da. Besoan jotzen da. Besoan. Casasen besoan jodu baloi horrek. Atera du berriro Alex Garziak baloia gora. Berriro. Buruka da Jon Altunak. Berriro ere. Nik uste oso gaizki kokatuta dela. Gauza da zonako markaketa bat egitera, baina markaketa bat. Ezke markaketa zuzena zonako lan bat egiten da, ez? Eta hori batek besteari bizkarra babestu behar dio. Ezin dana izan da, dana begira egotea. Eta hortxe aldaketa, Joanan, aipatu duzu Meskita zalantzagarri zebilela, bigarren zatiko 5. minutuan, partiduko 50. minutuan, Miguel Angel Tomek Meskitari atxeden hartzeko abagune eman, eta jito berdeguneratu da, erasorako gogoza Miguel Angel Tomeren galdea. Iruditzen zaitu hain. Zeingo du egalean zein? Ez, iruko defensa bat ipiniko du, eta egalak bi txikientzako, logikoa izango da. Iruditzen zaite, iruko defensa bat ipini, bai. Eta egala... Iruko defentsa horren erdian Morcillo, bai. Ezkerrean Javi Casas, Igor Cuesta eskubian. Horixe esplikazio horiek eman dizkio Tomek Ibon Gutierrezi, gero berak bere taldekidi helarazteko. Esplikazio oso txarrak izan dirala, Iruditzen zaitu, Zergatikan, Cuestan ingurura bat ematek etorri beharko du, Casares gehiago jetxi beharko da. Agindu hori ez dauka. Agindua da goian egotea, eta iruko defensa batekin jokatu. Irukoa, punto. Horre egingo dutena iruko defensa bat, zelai erdia, gutxi gora bere beste iruko bat egingo dute Ibon Gutierrez piskat libero lanak eginez Salceo eta Esparzari, oso zabalduta jokatu. Casares da Rikok eta barruan Oskar Lanzia eta Jito, hori ingo du, baina atzean, batez ere galeko jokalariak, sekuloko aukerak izango dituzu. Zuloa, Bai. Galanta. Hori ingo zuna Ibon Gutierrezi esan, beti atzean egoteko, eta bera izateko, bere Eibar erasoan hasten danean egaletik, bera izateko, bigarrengo zentrala, esango genuke. Jokoz kanpo. Jito eta Oskar Martínez orain puntan. Ibarrek asmatze bali badu egalekoak oso zabalduta jokatzen. Argia jokoz kanpoa. Xabi Irureta atera du Eibarko atezainak, indartxu baloia gora, Lago Junior, Morcillok buruz moztu, Altunak eraman du baloia, Lanzarote. Lanzarotenen pasea, Altunak buruz berriz ere Lago Juniorri. Lehenago iritsi da Morcillo, ateko sakia izango da, baloia ikutzen azkena Lago Junior izan delako. Barrasaina aurrean zeukan, eta hala izango zen, baina oain ere, baloia askatasun oso jokatzeko aukera, oso gaizki jokatu daude, Eibarrek aprobetxatze bali badu, ja partida erabakita utziko du. Buruz, Altunak, Lago Juniorri eman dio, baina ezkerrean ere bazu beste taldekide bat, bakarrik. Bai, hor, asmatze bali badute jokatzen, batez ere, pixka bat zelai erdian baloia mogitu, eta egaletan ipintzen asmatze bali badute, sekulako aberia ingo dio. Kontrol ona Altunak. Alabesek berreskuratu du Javi Casas. Baloi luzea gora, Jitoren bila. Añibarrok moztu, Rico, Salcedo, Oskar Rico. Espinek ikutu du, Kijera, baloia gora. Baloi luzea eta badoa. Urruti zegoen badoa Lago Junior. Casasek Morcillori, honek atezainari Monterori. Urrundu egin du, Leian Oskar Martínez eta Txema Añibarro. Erdoziak ez du ondo urrundu, Casares. Atzelariaren bila, ezkerra zerdirak eta buruka da, Rico, kanpora. Ez da gutxigatik iritsi Oskar Martínez. Ateko sakea. Edo jokoz kanpo? Xabier Irureta goleia nun jarri duen
ikusita, Oskar